2.200.000 lagunek baino gehiagok bizitatu zuten Euskadi iaz, eta horrek esan nahi du 2010 urtea Euskal turismoaren historiako urtetik onena izan zala. Orain arte sektoreko urterik onena 2007 urtea, 155.000 bidarietan gainditu du, hau da, 107. Lurraldeka, Arabak izan du hazkunderik handiena, ala sarreretan nola ostatu gauetan. Euskal turismoaren arduradunek adierazi dute sektoreak Euskadin izan duen arrakasta hainbat alderdiren baturak ekarri duela. Duela urtebete onartu zen marketing plana onartzearen ondorioz garatutako sustapen politika berria. Sektoreak erkidegoan egin duen alegina. Eusko Jaurlaritzak Tour Espainiarekin lortu dituen akordioak atzerrian sustatzeko eta Euskadik orain kanpora begira erakusten duen lasaitasun giroa. Bestalde atzerritarren sarrera nabarmendu da bereziki 2010an batez besteko hazkundea 18% izan zelako. Lehen aldiz, 700.000 turista atzerritarren kopurua gainditu da. Bereziki azpimagarria da Frantziatik datorren turismoaren hazkundea. Euskadira turista gehien bidaltzen dituen herrialdea izaten jarraitu. Ondoren, goitik beherako ordenari jarraiki erresuma batuko, bidaiariak daude Alemania, Estatu Batua, Kanada, Italia eta Portugal. Azpimarratzekoa da ere, azken urtean Iberoamerikatik etorritako turisten hazkundea. Etorkizunerako Euskadi turismoa esperientzien ikuspuntutik indartzeko apustua egin du. Baita, turismo sektorean bikaintasuna sustatzen jarraitzeko ere. Horrez gain, Eusko Jaurlaritzak sektoreari laguntzen jarraituko du. Sektorearen lehiakortasuna indartu nahi duten laguntzak eta diru laguntzak emanez.